Guztia esan omen dago. Guztia omen dago ikusia. Zergatik piztu orduan telebista? Ikusitakoa ikusteko eta esandakoa entzuteko? Zer kaltxarazi du zure bizkarra sofatik? Zergatik zabaldu dituzu begiak? Ikusitako guztia berdina izan arren, haze diferentzia dagoen begitik begira. Zenbat buru, hainbat aburu esan zuen jakintxu batek behin. Zenbat begi, hainbat begira da diogu guk. 12 begik, bik baino beto ikusten dutenez, 6 iritzi ipinitu hemen buruz buru. Begiz begi. Eta han, ezkutuan, udane joaristea arituko gara begirada guztiak paisaia berean elkartu nahian. Ikusi nahi? Begira. Gabon ikusle, imaginatu milaka etxe telebistaren distirak argituak. Eguna joan eta eguna etorri, gure familietan sartzea lortu du kutsatxo argitsuak. Gure mundua bertatik ikusten dugu, baina aldi berean bere mundua ere sartu da gurean. Igande afaloste honetan ere, zure etxera iritsi gara. Baina, zertarako? Zertarako gonbidatu gaituzu? Aspertuta zaudelako? Ikasi egin nahi duzulako? Entretenitu egin behar zaitugulako. Eta guk zergatik igaro ditugu milaka kilometro kable batetik zure etxera iristeko? Zer eskaini behar dizugu? Entretenimendua? Heziketa? Gai honen inguruan 1000 iritzi eta 1000 begirada izango dira, baina guk gehiago ezin eta 6 bakarrik elkartu ditugu gure ondoan. Alde batetik, nire eskuina aldean dazkagu, Josera Gartzia, irakasle eta ikertzailea, Gabon Joserra. Gabon. Bere aldamenean dago Katixa Agirre, bera ere irakaslea eta idazlea ere bai, Gabon Katixa. Gabon, zengoz. Eta bere aldamenean daukagu Ibon Perez, ikaslea bera. Gabon, eskerrik asko gomendatzeagatik. Ez da ezer asko. Eta gure ezkerraldean berriz, alde batetik Markel Anasagasti, Gabon Markel, ikaslea da bera. Eta bere aldamenean daukagu Vanessa Gutierrez, ikaslea bera ere, Gabon. Eta azkenik Josu Martinez, ikasle izana, gidoilaria eta polifazetikoa. Gabon, Josu. Gabon. Bueno, telebista. Telebistari buruz 1000 iritzi eman daitezke, baina agian hasteko telebista kontsumitzaile baten iritzi ezagutu beharko dugu. Zu, Markel, telebista usten duzu, kontsumitzailea zera, ze eduki motak erakartzaitu gehiago? Egia esan, kontsumitzaile naiz oso kontsumitzaile sutsua, antiestetikoa dela uste dotelako niretzien ez da telebistarik, eta horren ikustoten telebista bakarra da internet bidez, nik gudotena, nik gudotenian. Hau da, what you want, when you want. Ez duten dena ingelesez, ez da? Beraz, ez dut programazio berezi bat segitan. Ba hori bai, entretenitzeko uste dut, eta bier badan ikasteko bebai, bier dotenian. Hori da, gudotenian, gudotena. Zuk Ibon, zuk ere, telebista kontsumituko duzu. Nik kontsumitu bai, baina Markelek esan duen hori, nik ikusten dute nik ikusi nahi dudanean, eta nik ikasten dute ikasi nahi dudanean. Nik ez dute, ni kontsumitzailea naiz, kontsumitzaile pasiboa, ez? Azken finean, telebista ikusten duten horiek dira guri zerbait ikastea eragiten digutenak. Guzka da, uneko abesterik. Justaz. Zuk Joserra, zer iritzia daukazu, zu telebistan lanean ibilia zera? Nahi telebistan oso lan atipikoan eta beti telebistak gauza raro bat egin nahi dizunean beti ezaten dizute zuk ez duz ezautzen telebista mundua. Dena dela nik uste dut nik prebio bat ingo nuke, lehenengo gutxi gora bera ia 3 ordu eta erdi ikuste omen du hemen inguru honetan bakoitzak telebista, ez? Seguru asko estandar horrekin hemen denok izango da kontsumitzaile txikiak, pentsatzen dut, ez? 3 ordu terditik berako razioa hartzen duenak. Eta gero nik, bestakit, lehenengo ronda egiten duzunean, lehenengo gustatuko litzaidakena eztabaidatzea da entretenimenduaren kontzeptua bera. Eta zertan dan heziketatik edo gainerakotik hain diferente ote dan, edo zer den.
eta, bueno, ni azteko beste zerbait baldin badago, itzengo dugu, baina niretzako zenbait telebistatan eta gure inguru hurbilean dagoen telebista baten behintzat entretenimentua eta higia jako txorakeria identifikatzea ez zaitzilegia iruditzen. Orduan, entretenimentu ezigarria idun liteke, eta aldrero esango nuke, eziketarik ez dagoela entretenigarritasun puntu bat ez badauka. Ez eziketarik, ez diskurso akademikorik, eta ez eskolarik, eta ez ezer duen entretenimentua duintzeko konsigna ekarri dut nik, mai hontara, ez dakiz pensatuko duen jendeak. Zuretzat, Vanessa, zer da entretenimendua? Nik betxat hori oso gatsa definitutie. Ados nau Josiarrak esan dagoenagaz, gaur egun telebizioak bai bilatuten dagoela entretenimendu hori eta erabiltzen dagoela espektakulu eta hori gantxo modure erakarteko. Bai, ez dut ikusten bape ezitzaiedanik, alderantziz ikusten dut gaur egun dagoen programazio parrili eta batez be publizitate ikaslien haien aldetik, sexismo eta estereotipo asko. Gizartin dagoen estereotipo asko ikusten dut. Eta esaten dalez, zer ikusia ikasi, eta gaur egun argi da, publizitate arluen ikusten da, dagoela sexismo itxela, eta estereotipuek hor dauzela nahi eta nahi ez da hori, era baten edo bestien gizartin eragin edako. Zuretzat, Kartixa, zure iritziz ere telebistak estereotipo hori zabaltzen laguntzen du? Bai, dudarik gabe. Eta batez ere publizitateak estereotipoak beharrezkoak ditu eta nolabait mezuak erraz helarazteko ere estereotipoak beharrezkoak dira. Orduan hori da pixka bat da telebistaren ezaugarri intrinsikoa edo ez dakit erraza den, uste dut oso zaila dela horren kontra egitea. Zu Josu telebistan lanean ibiltzezera gidoilari bezala? Ja ez. Bueno, ibili izan zera. Estereotipo horiei ihes egitea lortu daiteke? Hombre, horretarako erabaki esparruetan egon behar da, ezta? Nik uste dut telebistan gaur egun behintzat nahi eta bilatzen direla estereotipo horiek eta nahi eta segun eta zer estereotipo hori buruz ari garen, claro. Baina ni ari naiz, formulak oso markatuta daude hasieratik eta zerk funtzionatzen duen da zerk ez duen funtzionatzen argi daukate eta hori ematen azkenean audientzien kontuagatik eta gauza berririk ez da saiatzen. Eta orduan horrekin apurtza iruditzen zaiz zaila dela. Zure ustez, Markel, posible izango litzake eduki hezitzaileago batek audientzia lortzea? Gatz ikusten dut, egiz esan. Hezitzaile bakarri dan eta entretenimentu espadakon berak esan dagoela, ez nik uste dut ez dagoela engantzako. Eta gero baitze oin estereotipuen ganien ibil gara eta uste dut asko engantzatzen dagoela. Ze izango litzake Aidan adibidez, Machu Picchu barik, borrokilek ETV bizen edo alako gauzek ez dazkanien geure gizarte barruen dauz eta alakutie. Eta uste dut hemen asko defenditen dizela horre gauzek, adibidez zuez Alemaniara, zuez Holandara eta danatauz estereotipeta eta ez dau sortzen ez delango eskandalorik, ez da? Hemen dana da eskandalue, dana da hau txarto, besti txarto, baina hemen ikurteten zu eta uste dut eskandalo sozialik ez dauela horren ganien, horren inguruan.